Krisiaren hasieratikan Euskal Herriko gehiengo sozial langilea honen kontra ari da borrokan. Maiatzaren 30erako deitzen dugun greba orokorra beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Nahikoa da. Ozen, energiko eta sendoa da gobernu ezberdinetatik gure eskubidei egiten zaizkien erasoen aurrean. Baina ez hori bakarrik, beharrezko salaketa eta borroka honekin batera urrunago joan behar da. Alternatiba eraiki behar da. Beste eredu bat posible dela aldarrikatzetik eredu hori eraikitzea pasatzera. Lehen urratsa Euskal Herriko eskubide sozialen gutuna burutzea izango da. Aldarrikapenerako soilik izan beharrean, euskal jendarte guztiaren eta burutzen ari garen borroka denak batzeko lehen pausua izango den tresna. Helburu argien inguruan eskubide sozial eta laboralen errespetua eta justizia sozialean oinarrituko den Euskal Herriarentzako eredu propio batera eramango gaituen bidea osatuko dutena. Ondorioz, greba orokor hori honek indarrak bildu, borrokatu eta Euskal Herriarentzako alternatiba eraikitzeko prozesuaren bultzada ere izan behar du. Eredu ekonomiko eta sozial propioa Euskal Herrian eta Euskal Herriarentzat erabakia eta gehiengo sozial langilearen parte hartzearekin erabakiko dena. Ez elite ekonomikoarekin. Beraz, honetarako deitzen dugu grebara. Instituzio guztiei, Rajoyk inposatu nahi dituen murrizketak ez aplikatzeko, exigitzeko. Aberastasuna eta lanaren banaketa oinarrituko den lan harremanen eta babes sozialerako euskal esparrua lortzeko. Eskubide sozial eta laboralen errespetuan eta justizia sozialean oinarrituko den eredu berri baten eraikuntzaren alde egingo duen eskubide sozialen gutuna bultzatzeko.